tak irakasten, hainbeste bertuten. Ikasten da, da ez Kristurratik. Ikasten da zelantzen, inatik duatik. Ebreta bat ausarta, beste bat urduri, esku gogorrik gabe beti bihot guri. Urte urrena bete duela dirudi, eldirari bezala zorionak zuri. Zea behintzat ator gu bezain seguru, eta mikroan sortu du nahiko apuru. Moldakor izatea dugunez helburu, mikrofon hori gabe jarraituko dugu. Kantatzen du mikrotik gustora, Elbira dugu edo bere metafora. Orain dantza egin ta beldurrak kanpora, ta umeak atera lehenengo lerrora. Gaituen ola eziko sistemak, puskatzeko marrazen ditugu eskemak. Umeak nahi ditugu alik ta azkenak, haunditzean umeak izan nahi dutenak. Ingo dugu, eh? Ingo dugu.